Gure planetako zenbait eremutako ondasunen eta zerbitzuen hazkunde desorekatu eta neurrigabeak eragin du pertsona guztiek aukera berak ez izatea. Pertsona batzuk onartuak eta beste batzuk baztertuak izaten dira garapen eredu horretan. Ekonomian zentratutako garapen jasanezin horren aurrean badira alternatibak. Lankidetza dezentralizatuaren eskuetan dago herriak hurbilaraztea, beren buruarentzat nahi duten garapenari buruzko hausnarketak direla eta. Asmo horrekin, eztabaidarako eta trukaketarako esparruak eta ikastea konpartituak ahalbidratzen ditu eta aintzat hartzen ditu beste lurraldeetatik eta hemendik egiten diren gaur egungo ereduaren kontrako proposamen alternatiboak.